Paraguno ongi etorri Lasta Txapelen kanalera ongi etorri zuzeneko neta itxaron gauzatu egiratu behar dut lehen da bizi. Zuzenekoaren gauzak. Gure helburua badakizu naiz Yamato izango da, falta zaizkigo esperientza puntu pila bat orengoz, 100.000 eta piko. Vale. Eta lehenengo partida dena aldatuko dugu hau, ere zuzeneko apuro bat derezia delako. Eta jarriko dugu esperientza gehiago izan dezagun. Eta hemen gehiena daukagun hau da. Eta zenbat kontenedore dauzkagu. Irekiko dugu lau orain eta gero gehiago. Ezen ematen digute. Bueno, bat, orain bigarrena. Hirugarrena. Eta laugarrena. Bueno, drengoa zen lehen daiziko partida honetara, esperientza libre gehiago izango dugu, irabazi zen galdu. Nahiago dut irabaztea, eta horrela irabazen dugun esperientza normala eta esperientza libre asko ere handiago izango da. Ezin mapa den. Mapak ere ez du zertrako balio partida txarra deratzen bada. Osea, egin dezakezu partida on bat, bonifikazio gehiago jasan gabe. Edo jartzen zuzu bonifikazioak suntzen zaituzte berehala eta orduan irasiko dituzun puntuak ez den beste izango. Bergara horrantza hortik itxasontziak aterako direlako. Ez dudan ulertzen zeratik beste talde bat azten den handik, borrokan. Eta korazatuak hemen, baina beno. Eta aurrekoetan esan duzen moduan, joko honetan hobe da, min asko egin itxasontziei, itxasontzi asko zuntzitzea baino. Mazken finean puntu gehiago emango dizkizu horrelako gauzak. Vale. Eta gero dago jendea, orain erakitzen duela, ez dakiz zergatik, buelta ematea eta gure bidan jartzea, eskerrak agora esatuak ez diren oso azkarrak alde batera eta bestera joaten direnean.
Momentutan gertatzen da hori, basaude alde batetara ies egiten edo zer, eta gertzen da ondotik bat, dagoela trianguloaren izkina bat izango balitz moduan trianguloaren puntaren ibilbidean, ez dakit ondo azalduko naizen nola, ez? Itxasontzia bat. Eta deatzen denan hortik vale. Hori, hobeto dira nolako gauzak egitea. Mina hartzen joatea pizkanaka. Zu bat eta penetrazioa 2145 puntu min. Ez dakit nola kalkulatzen duen jokoak, baina beno. Eta esmatu behar da. Hore ere jokoak bere modura egiten du. Gero ere dago min pasiba deitzen dio dena da kainoi printzipalak ez direnak mina sartzen dutenean. Orain hori deitzen dio dena ni min pasiboa. Baina egala usten badiot, min gehiago ingo dit. Oda, ni itxasuntea tiro egiten dago eta ni ez nabile zertan. Eta horrela zoaz lortzen puntuazio gehiago. Orain joango gara. Hortik atirako delako ez itxasontzi bat. Beraz jarriko ditugu bai izua sortzen duten proiektilak eta perforanteak. Barruraino sartzen diren horiek. Emango dugu buelta. Tximia sortziron da 47 puntu. Hiru tirekin, bueno, ere akorasatok hori da, bere kainoi printzipalak oso gogorrak direla. Nondik ateratzen... Nondik ateratzen... Gero, asmatu egin behar da. Zoritzarrez, horrelakorik ez da gelditu, joango gara itxasontziaren aurrekaldea bera aurrekaldearen kontra joaten, batez ere aurrez tiro egiten badigu itxasontziak akorasatu kasu honetan min gehiago jasan dezakete egaretan baino. Eta hori da min pasiboa, esmatzen baldin badute. Gero gauza da, demagun partida honetan egin ditugula 25.000 puntu, demagun. Baina, partidera ezten baduzu, esperientzia esan duzu pila bat. Halere, ez baduzu partidera bazten egazten duzu oso gutxi, eta hori ez dakit oso na den. Kainoak ez dute tirorik botako. Orain konponduko dugu apur bat.
Agian hilko gara hemen, Vale, suntzitu dugu. Joango gara onantza. Agur. Eta pikutara joan gara. Beraz, irtengo gara. Kendugu dugu esperientzia estrarena kasu honetan. Partida bat entzako izan da delako, jarriko dugu normal eta joango gara Nagatorekin. Partida hori lagunek irazta lortzen badute, esperientzia pila bat jasango dut. Iraziko dugu. Galtzen badute, esperientzia asko izango dugu, baina asko ere gutxiago irabazi. Vale. No, vale. Nagatorekin. Gaina idazten duzun lehenengo partida joiz ematen dizu esperientzia puntu, esperientzia puntu gehiago. Hau da, egiten duzun minaren arabera esperientzia puntu batzuk lortzen dituzu. Bonifikazioak baldin badituzu, bonifikazio horien emaitza gehitzen dira eta gero 50 gehiago. Hori idazten duzun lehenengo partidan. Horretik batzuten igual suntzitzen zaituzte pila bat aldiz eta ez duzu irabazten partidarik. Igual galtzen duzu 5 partida eta gero azten duzu bat, esan duzu, bueno, 5 partida eta bentsat esperientzia gehiago lortu izan dut. Vale, hor dago radarra esango nuke. Joango gara horra begira. Hemendik aterako direlako hiru itsasontzi. Bueno, abiadura apur bat gehiago. Hegazkin untzi ere badaukagu laguntza morala emateko. Ja, badaki dantzeman nautela non nagoen. Hor dago bat. Bai erden zagertu egin dela, hor ikusten duzu zonalde bi marra dituen triangulutxo hori eta garrautu bat atzean, eta horrelago atera behar dira hemendik bi destruktore bat eta kruzero bat. Ese cruzado, ese cruzaro ondoko. Eta hor doitza zentziarena. Vale, hor akorazate ikusten dugu. Hor dago cruzeroa.
Asmatzen diogun. Eta luzeroa. Beto suntzitze hauek torpedak dituztelako. Suntzitu. Bederatzi. Bayern David. Ateratzen denean. Eta atxutan ez duzu ematen, beraz minaena eta tiro perfekturik ez dago. Kalkulatzen duzu esaterako 10 segundu eta gero ez daude 10 segundu hortik. Eta atxutan tira egiten duzu eta beste tio bat eltzen da lehenago eta orduan itxasontzia suntzitzik aukera joaten da pikutera. Hori horrengo zezurruti dago. Beraz jarraitu dezagun gure historiarekin. Ez dakit helduko naiz, baina beno. Tire egiteatik ere ez dugu galduko. 2000 eta punto min egin dugu ere. Ez dakit nola kalkulatzen den min hori. Baina horiek ere puntuak dira. Tirak desbiatzen dira apur bat, ikusten duzen moduan, zenbat edorrunago desbiazio puntua handiagoa da eta batzutan ez du ezetrako balio. Gero parte hauetan helburuak zenbat eta gehiago lortu asko zero gehiago. Hau apur bat segada bat ere bada.
Buelta eman barko dugu, ez dakigu nondik ihes egin barko dugun. Ah, joan behar gara este puntara, vale. Zentzitu behar ditugu bifuso. Aterako direla B lautik edo gutxi gara zonalde horretatik. Baina nire hori bi orain bertan berdin zait. Bueno, da jakitea bintzaten goztalde oso gaudela bizirik. Bueno, helburu da heltzea erdia gutxienez bizirik. Bueno, Fury eta Dorrena dira gutxi gara bera bigarren mailako helburuak. A ver, betetzen dituzu beto, baina batzutan agian hobeto da misioa bukatu. Ez eta oso puntu gutxi lortu partidan, kasu honetan esaterako. Osea, gorazatu bat entzat, 6.000 eta piko puntu oso puntu gutxi dira. Igu duzuen bestea beste partidan, lau tirorekin, min asko egiten duzu. Hori izango da Gono. Nork ikusi nau. Bati segunda asko dira. Baina hemen hor zeo zer egin behar genuen. Ez dut uste tiroak helduko diren. Ba ez dira heldu. Nuremberg.
Ona baldin badoa, antieroak bere lan egin dezala. Vale, ez. Hori bestaldean dago. Nuren bergeda suntzitu arren itxasontxe horietako bat. Baten badiogu... Eso zeia da. Zenbat eta urrutiago, gerrago. Segundo ere. Hor. Ah, bueno, horti batzutan ere gainetik ez dute dirurik egiten. Eso. Bueno. Ah, ez dugu gainera guri eset puntuatu. Madarikatu. Claro. Al segundo. Bueno, ya se dugu. Eta puntu gehiago, ez asko. Lauren eta piko ere ez dago txarto. A ver. Aurreko partida, magi. Magrekin joango gara. Narai. Vale. Saiatuko gara. Baten badiogu. Lau mila puntu tiro batetan. Nire utxoak, jo. Benetan guztiak nire kontra. No. Zortzimila eta piko puntu ontu batean. Sartu behar gara zirkulo horretan, batez erapurba sendatzeko. Aidartean, saiatu gara. Ni aidartean, saiatu gara.
Txiko dugu abiadura. Guztiz sendatzeko, horrela ez dugu erali behar munizio hori edo. Vale. Bueno, abiadura apur bat handituko dugu. Saiatu behar gara alik eta sendatuenen egoten. Batez ere azken satirako oso gorra dela. Dago posizio egoki bat gainera. Hor mina asko ez dut egiten da gainera sendatzen goaz. Beraz esan daiteke ondo gaudela momentu honetan hemen. Etxiko du apur bat abiadura. Joko du apur bat abiadura. Eskerrako ez dela beste gizaki matzuen kontra. Hor ja, bagian hainbeste tiro egitea ezakit ni mesedegarria izango litzateken ala ez. Ja, ez que manabel ni. Bueno, ni gainera sendatzen nago. Hostia. Laster sonatuko gara berriro. Bai, zera kiltu dute. Nire zera gelditu naiz? Vale, eta guztera initxasentzi bat hor. Eskerrak hauek ez diren sendatzen. Dena ez dira nurak izango hauentzat.
Bueno. Bueno, sintzitzen ez den bidartean Sixton. Maiz. Ez heltzen zuana. Ez duzu ematen. Gauza da, estilo biratu behar dugula. Bestela erasotan sartu gaitezkelako. Eta horren gainera atzera joan behar gara. Eskarak oraindik nahiko bizitza daukagun. Venga, egin behar dugu minpi bat orain. Vale. Bueno, eman diogu ni egin behar duena. Vale. Eskerrak modu automatiko ere badaukan. Un segundo. Baina hegazkin antzia ez da hor egiten, galduko dugu. Eta gure abantaietariko bat zen gainera.
Berrere puntu asko. Eta ez dugu iraziko, baliteke. Edo bestea denbora batik galduko dugu. Agur. Desinezkoa da. Gaso horrengo bataiara. Hobeto, oza, puntuazioa zu egiten ditudanean, pataia galdu. Puntuazioa inaltuak egiten ez ditudanean, orduan irabazi. Baina, beno, bagenekin Yamatora heltzeko bidea zela erraz izango. Hemen ondo jokatzen baldin bada, puntu asko lortu daiteke, mapa izan daiteke. Gara kostaldetik, baina suabe. Vamos a ir. Ah, nieme. Gauza da horretik agertuko direla destruktore batzuk. Edeko dugu azkina dela apur bat ingurunea aztertzera guri mesede egiteko eta bat.
Beno. Zeo egitea lortu dugu. Lehen da bitxiko puntuak. Batzutan gertatzen da destruktoreak oso azkar suntzitzen dituztela. Zut ere egin duzu, suntzitzen dituzte eta gelditzen zara inoz aurpegi batekin. Horen gertatu den moduan. Eskerrak mantxo goazen. Eurak heltzen dira, gu ez gara heltzen, gaina ez dugu ikusten. Ez. Guretzat urrunegi dago. Bueno, abantaia da. Bestei tiro egiten dien bitartean guk ez dugu sufritzen. Taktika, oso taktikoa. Sorte apur batekin ematen diogun. Zonalde horiek borobiak direnak gutxi horretu alde batera. Eta nantza bagoaz? Atago harrapatzen saiatzeko. Badakigun ez handik aterako den. Eski punto horiek hasian lortu ditugunak izan dira destruktorearen kontra.
Orain horrantza. Maldan gora joango gina moduan. Mugitzen ez bagara, gure bidetik. Kaka. Gaua da, tiro egiten ez badugu asko zere hobeto guretza. Jakin dezakete gutxi gara non gauden, ez non gauden. Atagor dagoenez ez dio gutxi behar galtzala gure atzekaldea. Dakigu ezin izango den bere ibilbidea. Eskerrak ez den akorazatu bat. Lasaitxo. Hilko gara. Agur. Pasen horren gora. Berriro berdina.
Ez nezio eman esaterako. Moduan partida guztiak ez dira berdinak. Ez dakidana da Magirekin partidarik irasi dugun ala ez. Bueno. Zer lortu dugu ez asko. Baina zer lortu dugu. Horrengo ez urruti dago. Zu ez da heltzen. Bueno, urrutetik asmatzea ez da gauza erreza. Gaur asadura ez gara entzen. Egin zure gana... Hore ez du merezi. Ez badu dintzasontziak urbiago. Hor torpedo nahikotx. Vale. Orain ez gara kamikaze izango. Eta joango gara patxada handiago arekin, akoraziotekin nola jogatzen delako.
Hala, hasi vuelta ematen. Zontxito ezazue. Ja. Bueno, dago lentza... Eta gutxiko dugu bakean. Zain dut desagerturatuko lehen bezain best. Atagoko llama. Atago llamateko... Ah, bueno, eman diogu. Esmatzen badute... Vale. No. Atago zontxitu dugu, nor dago hor.
Vale, Ciudadela. Sei además de gainera hor. Ez eta penetrazio indarra dutenak ere bai. Ah, chicos, de vuelta que maten. Bueno, no vayan a curva. Aquí han eso donde calcula todo. A ver, ikusi da. No es. A ver. Buah. Vale, así valga la vuelta maten. Esateko ez dakit zertarako balio duten. Venga ya.
方から魚雷接近。全体に亀裂が、進水が止まりません。Agur. Nale ikusiko dugu nola bukatzen den hau. Hiru itsasontzirekin. Denboragatik galduko dugu berriro. Vale. Denboragatik galduko dugu. Aupai. Benetan. Sentzitu behar dela aeroportua dela, Opa, denboragatik ez dugu lortuko. Edo mirari bat gertatzen da. Eske jendeak denborena ez du begiratzen. Bale, nizintzen naizela, entzat tiro pare bat ara botatzeko aukera izan dut. Ona, egin behar tiro, ona. Eta besta aldera, denboragatik galduko dugu. Denboragatik gainera. Zaten baduzu beste gauza batengatik izan dela, bueno, tira. Denboragatik. Zentratu dira galditzen ziren 3 destruktoreetan bestera eta bestera tiro egintegatik, haupai. Bueno, amargirekin ez dugun ez irabazten. Behitzen da, 150 hori gurekin esaten jarraitzen dugu. Beraz, alde horrek ikusita intzartu ere, ba ez da. Nada. Bueno, vale. Bueno, esto denbora dela aintzat pertsianak apur bat jaisteko.
敵を発見した。敵駆逐艦発見。Hala. Dago txarto partidazteko. Bueno, a ver. Akorazatuak ez direnak. 目標を撃破せよ。観測機起動中。敵戦艦を発見。 Beste bat dator. 敵巡洋艦発見。敵駆逐艦を発見。 Utsidazue apur bat! Ez dute nahi. Apur bat... Ez diogu ematen, ba oso ondo. Aurran daude arrisku gehiago daukatenak, baina ez, sentatu behar dira bakarrik destruktoreetan. Txikita bat volumena. Zuek zein du basea. Benetan, besta joan behar da potroak ikutzera. Edo nola egiten duen miraketa, hor, vale. Vale. Hori, sentatu daitezela bestean. 敵の輸送船団を発見した。敵輸送船団を撃沈せよ。 Eta pentsatu ere. 手動航行に切り替えます。
Zentratu bestean! Ez benetan. No, vale. Vale. Hori min pasiboa izan da. Hala. Vale. Zonalde abreba beste garrantzitsua zen. Bat ies egitea lortu du. Vale. Vale. Baina hemen ez daude urpekuntzirik, ezta? A ver. Horren zertatu da. Bueno, itxaro. Defentsak ere tiro egiten dutela.
こちらは戦団司令官だ。味方部隊が上陸を。Hemendik minekin baldin badezakegu asko zer hobeto. Hemen ondo gaude. Apur bat abestuta. Baina ez eman bizkarra edo egala.
Bueno, a ver. Torpedo que mango de ote. Bueno, laurogeita bat mila, ez dago txarto. Venga, 完了しました。 guztiak batera. Eta irazi dugu. Ez txarto egon. Bueno. Oraingo xau. A ver. A ver. Una sorte daukagun. Hamar ditugunean geldituko naiz. Eta azkenengoa. Berreunda mabimila puntu orainik. Eta orain bai guazen borrokara. Ronda mabimila puntu esperientzia bai normal eta librea nahikotxo dira. Bueno.
Ay. Vale. Beraz, etxe behar diogu 10 minutu horiek. Bestela, Yamate egongo da, baina beste taldean. Eta horrelakorik ere ez dugu nahi. Atxere eta horrantza begira. Eta gero batzutan ez dezu ematen. Zentratu baita ez. Zuntzitu behar dau. Ez dela joango zeigo pikutara eta jamotarik ez dugu nahi etzaien taldean, ez da pentsatu ere. Errefortzoak ere beharko ditugu. Atzera. Garritu aliatuak ere bueltatzea. Hemen txarto gaude. Atzera. Egal guzti eutzi dugulako ikusgai. Eta hori guretzat ba ez da hona. Atzera. Zeron. Ai, horrela. Bale, galdu dugu hor itxasontzi bat. Ez da, ergelarena egiten ari delako. Nire ere gertatu zait,
Bueno. Esta aldera. Esta aldera. Merda ez diogu emango. Tenkan, 優先攻撃目標を指定する。tenkan、優先攻撃目標を指定する。偵察情報を伝える。まもなく第3波による攻撃が始まる模様。確認の健闘を祈る。敵戦艦を発見。Gainera, gertu diritzen zira beste zonaldetik. Deno ondo. Urruti daude lehenengo zeatu ergara zuntzitzen. Ondago? Nire akidala ez dugu zuntzitu. Vale, hor. 戦場に火災を確認。対応完了しました。戦艦、目標に攻撃を集中せよ。Ez badu zuntzitzen joango da, agur. Ekorriko da Yamato. Pikutara. Ja. Edo agian tierraren arabera da. Hori gertuago dator. Vale. Erabiltzea hori anzorik gabe. Yamato, hori da, falta zaitzaiguna. Naiz ez joango gara, atzera. Joan behar gara atzera.
Zetik esartu da. Ez. Txida zue pakian. 援護を求む 敵駆車艦を発見敵巡洋艦を発見 警告戦場に火災を確認 Ez. 対応完了しました 左舷に魚雷確認 Gauza da. Venga. 敵戦艦発見警告戦場に火災を確認敵巡洋艦発見 Ez gara bizirik aterako. Daukagu flanko guztia guri tiroak botatzen. Horrek bintzan torpedruk eziko botako. Ez. Helduko. 左舷から魚雷接近 Segiko ditu guztia. A ver. 25.000, ez dago bat ere txarto. Conforme. Ikatza. Gauzatzo gehiago. Ikatz gehiago. Claro, despentsa normala. Azkenengo hirurak. Vale. Kendu hortik! Eta azkenengoa. Beno. Nahiko txoketzi dugu esperientzia libre hori lortu dugunean. Dagoengo gara magirekin noski.
Bueno. Orain bai hasiko gara mugitzen. Eso. Vale. Ese man. Friedrich David. Hori da, zure zentratu hor. Vale. Epa. Ja. Crucero hortik dabil eta hemen agertu behar da Destruktore. Benetan ezin dudal ikusi. Hori ez. Hau ez diogu eman. A ver. Zuzentan zabiltza, tío. Zermeten zaude sendatzen eta hori akorazatu zaleako dakite. Esan nahi dut partida jokatzeko izan behar duzu gutxienez tier 6ko itxasontziak. Eta akorazatuak bai dituztenek ez dakite akorazatuak sendatzeko abilezia daukatela. Gauza bat da, partida txar bat jokatzea eta guzti gertatu alzaigun moduan. Beste gauza bat da, itxasontzeriaren funtzioak eta zentzuk ez diren ez jakitea. Esatea destruktoreak egin barretuzte
que pantailak etxaia despistatzeko oso eskarrak dira maniobrak egiten abar, eta euren indarra izango litzateke torpedoak. Kruzeroak antzekoak dira, baina min gehiago egiten dute kainoiek eta abar. Hori urruti dago. Dakit punturik ematen duen ala ez? Bentsat itxasontziak egiten duen gauzetarako bai. Ja, badakizuk tiro egiten duzula. 偵察情報を伝える。敵の援軍が接近中だ。 よくやった。主目標の達成を確認した。エリアまで離脱せよ。救援区画を貫通。 観測機起動中。
自動航行に切り替えます。 Bueno, sendatuko gara apur bat. Ruato Yamato, wow, wow, wow. Ah, galdu ditugu itxasontzi. Haupai. Hegazkin ontziak bere lan egin alba du. Gu pozik ongo gara. Vale, biltzen gara korazatuak eta kruzero bat. Vale. Tankeak nola baita esateko jarraitzen dugu bizirik. Ez dakit emango digun ala ez, baina abestu behar dugu hegazkin ontzia. Gure aukerarik egokiena izan daitek. Gauza da. Vale. Fus hori astendu dugu, falta da bestea. Baina orain suntzita dugu Bayer. Beraz, guazen Bayerren gana berehala. Venga, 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 venga. Bayer suntzitua izan behar da. Ongi, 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 ongi. Joango gara New Mexicori laguntze ematera. Gauza da, falta dela dono. Eta dono handago. 21 kilometrotara. Ez gara helduko baina bentsat. Epa. Argi dagoena gure helburua dono izan behar dela. Egiten daude zu guztia berari. Bai.
Kaberari ematen saiatzen ari naiz. Baina punteriarena jokoak ere dauka ere joera. Ez dago ematen oraindik. Bueno, hasi dugu. Hala ere. Bueno. Txarto. Jarraitu ezagun misioak egiten. Ba, distantziatik saiatuko gara mina egiten. 基地が攻撃を受けている。主力艦隊の到着まで敵の進撃を阻むんだ。遠方に敵艦を確認。こちら基地司令部、幸運を祈る。一隻も失うな。基地施設の防衛も重要だ。偵察情報によると、10分後に本格的な攻撃が始まる模様だ。もし防衛線の外周が突破されるようなことがあれば、 Bueno, hasiko gara antza mugitzen. 自動航行に切り替えます。作戦指示を。敵巡洋艦発見。 Vale, hasi da biratzen. Bueno. A ber, urrutitik emateko aukera saiak dira, baina ez dira zero. Vale, hori ezingo da mugitu behintzat segundu batzuetan. Beraz, positiba da. Hemen inberda guazen satika Jack Destripatzaileak esaten zuen modua.
arrantza. 第2波による攻撃が開始された。 Zerko gara bueltak ematen. こちら基地司令部、自衛船が第1砲台に到着した。砲台を修理中だ。各艦に次ぐ本格的な攻撃が始まる前に敵軍に戦略し、空母が基地に戻ってくる。 Partida honek daukan zailtasunik handiena dira iraun behar dituzun 9 minutu edo 10 minutu hoiek inor sartu gabe zure zonalde horretan. Behin hori lortuta agian galdu dezakezu, baina behintzat ekiditen duzu Yamato borroka honetan ez hartzea. Eta Yamato borroka honetan ez hartzea oso garrantzitsua da. Edo uste dut Yamato ez da etortzen, horreterako lortu beharko genuke helburu hori batzutan bilakatzen da oso luzea. Nork ikusi nau? Ah, bale. Destruktore batek ikusi nau. Bueno, ikusi edo radarrean agertu natzaio. Bueno, batez ere gogorrak dira 3. taldea heltzen denean eta azten badira guztiak zuri fokusa egiten. 手動航行に切り替えます。自動航行に切り替えます。 Batzutan gertatu izan zait partida hau jokatzen hastea falta zela segundu bat justo itxasontzi bat sartu eta misio sekundario hori pikutara joatea. Batez ere 3. taldea datorrenean. Azkar zuritzen bat itxasontziak 3. tarde heltzen denako gutxi gara bera kontrolatu dute izan dezakezu zonaldean. Orduan izango dugu. Buelta eman noski. Ea zuntzitzen duten Bruno eta gero guztiak hasi prestatzen besteen kontrako borroka edo. A ver. Zuntzitzen dute. Vale. Kaka, kaka. Eta hor buelta eman. Hor dago gertuago. Hau ba. Bi minutu luze izango dira. Bueno, 2 minutu.
Ez da itxarote apur bat. Eta itxasuntza behintzat, zuntzitzen zbaitu zure, zonaldean ez hartzea. 天下援護射撃を持とう 自動航行に切り替えます。こちら基地司令部、全ての往来の復旧を完了した。支援線は基地に戻る。 Batez ere hauek oso bizkorrak direlako. Vale. Horrengo helburuak. Ez dakit emango didan edo ez. 手動航行に切り替えます。 Vale. 敵駆逐艦撃沈しました。 Akorasatuek daukaten funtzioetariko bat da itsasontzi etsaiak hondoratzea. Bueno, hori da printzipioz euren lana. Gero beste gauza batzuk egitea eta abar. Venga, azken segunduak. Azken 20 segunduak. Osasua, kontzentratu behar gara hemen. Horrek esan nahi du Yamato etorriko dela. これを撃沈せよ。 自動航行に切り替えます。 Bueno, Gungan da Yamato. Saiatu beharko gara pizkanak egiten sektoreka. Epa! Guazen. Tiro hori ikusi duzuen tiro hori Yamato zen. Horregatik esan dizuet ezei dela Yamato beste taldean egotea partida hauetan. Me mugi, zer gelditua hor geldi bat batean.
しました。敵巡洋艦の撃沈を確認。観測機起動中。 Barzara 自動航行に切り替えます。 ona ziztu bizian eta bizirik atera. 手動航行に切り替えます。警告、戦場に火災を確認。Denbora bur bat idazteko. Bizitza dugu du gorendi daukagulako zutea itsasontzian.自動航行に切り替えます。対応完了しました。 Nortik ziztu bizian. Es unas horas. Venga ya. Ez dino siniestu. Vale, agur. Agian abiaduragatik basatu daite. から魚雷接近。 Agur, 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 agur. Agur, no, bueno, está heldu. Orain horra. Ja, hori berdin zait. Yamato, osea, zentratzea beste itsasontzi batzuetan. Galduguak orasatu bat, zehatu gaitezen guri ez galtzen. Sendakuntza sartuko diogu. Eta joango gara abiadura moteltzen. Nagatoetan Yamato. Venga, eman kaina bur bat. Inertzearekin heldu gaitezke. Agian orain bai. Vale. Hau beharrezkoa genuen. Sendatzea.
Euraz entratze orain Yamato zuntzitzen. Yamata rapatzen bazaitu, galetik bidale aldiz zaitu pikutara. Bueno, 6.000 puntos dago ez amatere gaizki, Ez dago bat ere gaizki. Horregatik hemen gauzak paziente sartu behar dira. Vale. Enda bizi atzera. Bai. Erabiliko dugu beste estrategia bat. Gora gara zonalde horretara. Emango dugu vuelta. Bai, sektore horretara orain goazela. Edo orain noala. Orain bai. Agian ez dugu ematen. Bueno. Gutxigatik ez diogu eman. Mila esateko.
Bueno, atzean bada ere. 手動高校に切り替えます。A ver. Sorda, hola. Claro. 手動高校に切り替えます。自動高校に切り替えます。攻撃目標の座標を指定する。 Ya, claro, Mayasuke seguir ser. Bueno, ya test, pongo ahora una ancha. Jarriko ditugu. Orrantza. No. Ematen diogun. Bai, bai. Zain bai. Horra. Batez ere etxaiaren bombarderen gatik. Bomba jortitzaileen gatik, hobeto. Bi minutu. Rendu behar dugu hau. Txaron, eta namagoaz? Gainera, dakiguenez hortik etorriko dira bombarderoak ona tirako datzera, hemen gelditzen bagara gure antiaero hegazkinen kontrako esoarekin, ba asko zero beto. Bueno, vale. Saiatuko gara. Eso horrela jarri, txo. Mila asko jango duzulako. Hori da. Hortik datoz. Eta hortik etorri beharko litzateke hegazkin erasoa. Urrun daude.
切り替えます。 etor daitez. Ea nahiz etortzen diren. Eta orain ez datoz, ez? Vale. 艦長の将軍、輸送機体が到着した。避難を開始する。 Vale. 工場が完了し、輸送機体がロマンチック Bederatzi minutu terdi hau babesteko. 防衛せよ。攻撃機体を支援せよ。 Esaten zen moduan nola gertzen dira ere etxaiaren hegazkinak. Eta horietako batzuk botatzen baditugu bera, edo suntzitzen baditugu, guretzat ere mesedegarria izango da. Tochu! 戦闘海域内に敵空母を1隻発見した。奴を撃沈せよ。自動航行に切り替えます。 Hori da, ziko gara hau ere babesten. Hauek ere suntzitu behar dira. Eta orain bai, goazen laguntzera. Bueno, ematen bat du denbora jokoak partida irabazi ahal izateko denbora igaro baino lehen. Bestela batzuetan ezinezko izango litzateke. Auzoan. Horroti daude. 手動航行に切り替えます。警戒せよ。敵の通信を傍受した。我々の修理基地を妨害すべく。ウイスキー。艦隊が出撃した模様。奴らに修理基地をウイスキーウイスキーなんつうウイスキー。bergara. 自動航行に切り替えます。手動航行に切り替えます。Serían es. Whisky, whisky, whisky.
A ver. Vale. Horra. Ni horra joan nahi dudala. Segar, itxasontzu guztiak hor daude. Eta hemen daukagu egal guztia euren menpe eta ez da pentsatu ere. Batzutan, jakin behar da jogo honetan, noiz ez tirorik egin. よくやった修理基地はもう大丈夫だ手動航行に切り替えます 戦闘終了まで残り5分です Orain, 自動航行に切り替えます援護を求む敵空母発見 otsoaren ahoan sartu zara. 手動航行に切り替えます Esaten den moduan. Buah. Eta horra bagoaz. 自動航行に切り替えます Uff. 観測機起動中 Borom. Pum, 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 pum. Pensacola. 手動航行に切り替えます 総員配置列飛行場が危機的状況だ敵艦が基地のエリアに侵入した奴を撃沈せよ空母ラプターを撃沈した攻撃目標を指定する Venga. Inda Wichita. Ah. Zatuko gara. 指定の目標を撃破した敵巡洋艦の撃沈を確認後方に魚雷確認 お
Irazi dugu. Bai, bai. Sufritu da, Beste gauza bat da. Gero esperimentu bat egin nahi dut. Eta esperimentu hori Fubukiren izango da. Nah, kaka. Ez gara hitza. Aldera esango nuke nire suposizioak ez daudela erratuta. Horrela beste itxasontxe batzuk ere frogatzen ditugu. Pam
pam, para pam pam. Esketak minimapan agertzen den non dauden bengalren zonaldeak eta non dauden pila bat torpedo. Pasen vuelta matera. Pampakapan. Baina dago. Vale. Oraindik ez gaituzte ikusi, hori ona da guretzat. Notago izatez...
観測機起動中。Hau izan da oraingoz berdin zait.
を確認。指定の味方艦を援護せよ。前方に魚雷確認。前方から魚雷接近。対応完了しました。残り5分です。観測機起動中。Dakit dorminik egiten diodan edo ez. Bai. Zuk dira helburuak.前方から魚雷接近。警告、戦場に火災を確認。対応完了しました。援護が必要だ。警告、戦場に火災を確認。A ver. ¡Epa! Too Fast, Too Furious. ¿Listo? Zentratu gara, helburua zela suntzitza. Bizkanaka, konturatu garenean min egiten genuela, ba hor zentratu eta puntu pelota. 2000. Ez dago aizki. Orduan. A ver.
Vale. Orain hartuko dugu Fubuki. Sentitzen dut Fubuki, jarri beharko dizut hau. Ez, jolestu dezakegu, hau tier 6koa dela. Bazen aurrera. Ez dakit nolako partida izango dut Fubukirekin, osea, ni Cruiser Destruktorekin, ba, beno. Ez naiz oso ona, no, saiatzen naiz alik eta bakienen jokatzen normala den moduan. Skantel Raptor... Sergov... ba berrira Magirekin. Beraz... kontua eta zikina ezin dugu egin, Fubuki erabil nahi duelako eta nahi gabe aukeratu dut Amagi. Beno. Gainera kontuan izan da, horra agertuko direla bai destruktore bat eta kruzero bat, ba, beno. Badakit laizte detektatuko baituztela, beraz, beldurrik gabe. Ba, ez diogu eman. Beno, lehen da iziko puntuak. Eskerrak guzoirik ez gauden. Gaur egon dela lapsus bat, denboren artean, a ver, heltzen den. Vale. Momentu eta hori primeran kalkulatu dugu. Gainera hor gelditu behar dira. Agapurra gorrotu dut, zonal desberdinetan gelditu behar direlako eta esaten duzu. A ver, sentatu gaitezen. Joder, hemen ritzimia punto momentu bate. Claro, mapa hau esango nuke zaiena dela. Badakit. Goazen itxarlastar moduan. Tiro egiten ez badugu. Ez ligukete ikusi beharko.
戦隊司令に次ぐ偵察情報によるともう一隻の敵 Oh, c'ho rondago. しているものを発見して撃沈せよ Vale. Bueno. 8 segundos. Nahiko etxodirik izateko. Ez dakit asmatuko dugun. Baina, venga. Miratzarra. Ez. Zu zer, mugituko zara? Bai, zu, hegazkinak dituena. Ba, noski ikusi nago dutela. Hor bada espada. Nire utzi pakian! Hauek suntzitzu izango da garrantzitsua. Gainera ez diogu minik egin.
隊司令部よりラプターに次ぐ合流地点を送信中確認せよこちらラプター了解進路を変更する目標を貫通しました。攻撃目標の座標を指定する。 Niok orain berdin zaigu. Euren hegazkinak ez badute etxe etzultzeko aukerarik guretzat asko zero beto. こちらラプター航空機の出撃準備完了以上だ警告、戦場に火災を確認。Hori nork egin du? 対応完了しました。 Madarikatuak! Gainera horren ez nutirekin mendiak erdian daudelako. Sakurraren putza. Putaka. Ea hor, asmatzen dugun. Venga, bat. Bintzat bat. Ongi. Sentatu gaiteze baten, gero agian bestean. Gutxi bera hor. Bat ematen modu bat, ongi. Zero. Utz. Bueno, tengo de ojo. Foboki. Orain. Yamato. Orain bai ez dakidala Fubukirek itxaron. Begiratu behar dutea benetan Fubuki erabili dudan ala ez. Vale, Fubukirekin. Orain ingo dugu esperimentua, hori bai Fubukirekin ez naiz oso abila, baina saiatu gara. Azkenean Fubuki eta Kongo lortu nituenean izan zen beherapen batzuk egon zirelako eta abar. Esperientziarekin horrelako zeo zer eta desblokeatzeko aukere izan nuen.
Hor beste bat agertu behar da. Hendik nahi zeltzen? Ez daukadelako angulorik. Apur bat destruktoren zama. Ez joan hortik biak. Torpedo batzuk bota behar ditut. Eta erdian jartzen bazarete emango dizuet, eta horrelakorik ez dugu nahi. Vale. Gorroto ditut kruzeroak. Eta hori kruzeroekin azten zela borroka. Guazen. Joan hortik! Joe.
発煙装置始動、エンジンブースト始動。한 거 되냐고? 오에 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 오에. Cruz, emang dia torpedo ani ya pochinajo. Ya, orain partida, joan daiteke bigutara berdin zait. Y algo de espada. Engine boost 解除。A ver, Contus. Ni izateko nahiago dut orain bukatu eta punto pelota. Hiruak erosatuak hemen daude. Zeratik dagoan kruzero bat, ez dakit. Eta zeratik dauka beste kolora raro bat, ez dakit. Ah, vale. Dono joan da pikutara. Hauza da horren ikusi dudala.
Ez, oraingoz ez. Vale. Dut uste horrek mingingo dionik. Benetan besteak zeritzaten daude. Osea, zuzera... Etorri hona? Etorri hona? Gero hori, osea, eldu balga gutxien ez lau. Zazpitik erdia lau. Osea, benetan helburu guzti sekundetak eginda daude, falta zegu eltzea gutxien ez ona lau, eta nek erabaki du, ez dakit zergaitik, ez duela nahi, ba oso ondo. Ez bazte pikutara, ez dut ulertzen hau. Helburu guztiak bete ditu, falta zaigu helburu nagusia dela ona lau etortzea, eta dute ez dugu nahi. Benetan, zeoz! Ez dut ulertzen. Jende batzuetan ez dau nahita. Espirut hori behintzat gure gana etortzea. Badirudi baiet. Zertan nizo. Benetan! Nire hendik ez mugituko. Total. Ez dut ulertzen jendearen portaera hau. Eta zer gazten duzue? Ez da pentsatu ere. Galtzen badugu. Baina pentsat gaurkoan ez da erro izango. Hori ere gertatzen da, zu izan altzara itxasontxe batekin oso ona, baina beste taldekideak oso onak ez badira. Ez du esaterako balio. Benetan.
Ez zaten antza etorriko. Ez dute zeure hartzen. Mereten ez duzu partida eraztea nahi, ez? 偵察情報を伝える。敵の第5の援軍が Bosgarrena. Eta gizien bat alde gongo dira. Hain. Okerrako berdin zait. Nazka handia eman ditonak honek. Vale. Principios Yamato izateko beharko genituzke izan horren izango dizuet. Kontuan izan da, hau ez dela akorazatu bat. Izan barko genuke 176.000 775 edo bestela Eunda irurogeita mairu mila, zazpiron eta irurogeita meretz. Lehenengo zenbaki egin ematen badu, esan nahi du, soilik esperientzia librea gaitu zaiola Yamatoren bidean, eta eunda irurogeita mairu mila gartzen bada, esan nahiko du, esperientzia hori ere Yamatoren gana joango dela. Esango nuke lehenengoa zela. Beraz, joaten gara ona. Daian kalkulak txartu egin ditut. 176.000 hori da. Aukeratzen baduzu zure motakoa ez den itxasontzi horietako bat. Vale, fuso bioi egiteko gauzatxoak izango lituzke. Beraz hori eragin barko lioke Nagatori. Nagat esperientzia hau izateko 1000 puntu barko lituzkenez, beste guztia hurrengo itxasontzearen izan beharko litzateke. Amagirentzat. Joan gara ez ditzasontzatuk frogat. Joan gara Nagatorekin. Pentsatzen dut itxasontziak baldin baditu guztia desblokeatzeko esperientzia puntu horiek, sobratzen zaion guztia joango litzateke hurrengora bidean. Atzera.
mapak beti berdinak izango dira. Uste dut 6 edo 7 artean bat tokatzen zaizula modu aleatorio batean. 攻撃部隊は輸送機による避難を支援することになっている。艦長の諸軍、指定のセクターで航空機の飛行経路の安全を確保せよ。待機中です。Gero egian froga genezake Kongo gizakien kontako partida batean. Hor ja gure benetako abilezia ikusiko litzateke. Bueno, nire abilezia eta etxaiaren abilezia. Zaten moduan beti dago zu baino pertsona hobeago bat. 遠方に敵艦を確認。 Gracias, atzerantza.艦援護射撃を求む。敵戦艦発見。自動航行に切り替えます。 Vale, gelditu argala, itxasontzia mugitu alizateko. Behintzat hemen joamat ez da gertuko. Ez zen ez bakarez gara saiatuko. Hori bai, musika nahiko lasaia da. Baina... Kruzero hori zertan dabil. Suntzituko zaitu gainera. Bueno. Vuelta na. 自動航行に切り替えます。
Jarraitu ezagun. 야. 手動航行に切り替えます。 Ay. Bueno, me da su gustea. Me su gustea onchi. 敵駆逐艦を撃沈。自動航行に切り替えます。前方に魚雷確認。 Ah. 水戦火に避難。急激に浸水しています。 Esta visita. 対応完了しました。 目標座標に到達。手動航行に切り替えます。 Ay. No les ets. Habéis andado barco, nice. 戦闘海域内に敵空母を一隻発見した。 Ya, da aquí. 奴を撃沈せよ。艦長の諸君、輸送機体が到着した。避難を開始する。 No, una entrada torre, ¿no? 輸送機体がロマン基地から離脱するまで飛行場を防衛せよ。観測機起動中。 攻撃機体を支援せよ。
Madarikatua, nire plana bidali duzu pikutara. 自動航行に切り替えます。 Ojongo horrantza. Hala, defendatzera. Hala zetz. Osa, jokoak esan behar dit niri noiz behar dudan zendatu eta noiz ez nire erabakiaren arabera. Ba oso txarto joko jauna. Oso txarto. Nor. Madarikatua. 警戒せよ。敵の通信を傍受した。我々の修理基地を防衛 Gainera noiz heldu. 敵の駆逐艦隊が出撃した模様。奴らに修理基地を占領されてはならない。 Oso ondo gainera horra joan behar naizelako. Gara, ez da pentsatu ere. Esartu nire bidean. 観測機撃墜されました。 敵巡洋艦を発見。 前方から魚雷接近。 Ni sendatu behar naizela. Rengo seme babestuta nago. Printzipioz babestuta nago.
右舷に魚雷確認。指定の目標を撃破した。空母ラプターを撃沈した。Osa, ni gaina zari botatzen da zu kanpora. 右舷から魚雷接近。 A ver. Ez nagoela guzti sendatuta. Dena bere erroagatik. Ni hemen nengoen lasai askoan hemen izkutatuta. Eta berak erabaki du. Hala. Helburua lortuta. Zer hasi dugu. Dena betu dugu. Zeratik dira hau. Ez dakit nola egiten dituen kalkuloak.
kalkuluak egiten dituenez nahi duen moduan. Edo agian amagirekin soik kontatzen du esperientzia normala. Vale. Tier bederatxiko itxasontzi daude gutxien, Edo Lexiston hegazkin itxasontzia raroa da, edo esango nuke daukagula, vale. Beste izakien kontra, hemen ikusiko da zer moduz moldatzen garen. Boah. Bai. Tengo gara, bai.
撃破することが正義を分ける。各員一層奮励努力せよ。エンジニアに次ぐ直ちに空母を航行可能状態に修復せよ。アーセナルおよびアビエーターに次ぐ弾薬を補給し、ランナーに航空機を補充せよ。 negocio man. 待機中です。観測機起動中。こちらラプター、敵空母を発見。全力で撃沈せよ。戦隊司令に次ぐ偵察情報によると、もう一隻の敵空母が残はい念している模様。発見して撃沈せよ。各艦に次ぐ魚雷に十分に警戒せよ。指定の味方艦を支援せよ。Amai Hamar Nortisas Bisei Ost Lau Iru Bi Bat Zero. Venza.
撃進。観測機起動中。全艦目標に攻撃を集中せよ。左舷に魚雷確認。任務部隊司令部よりラプターに次ぐ合流地点を送信中。確認せよ。こちらラプター了解。進路を変更する。右舷に魚雷確認。 Magari già non ci ha arrivato Aizu.
ち。 A ver, son unas horas. Ja horrelako gauza ditut ulertzen. Gero ja itsasontzea suizida bat badan zer egin dezaket ba. Eski itsasontzea suizida bat da. Utzi gure lan egiten. Hora ateratzen denean, atago sentitzen dut. Formina sartzen. Joder. Tío, tío, benetan. Vale, hase dugu. Bueno. Hori ez. Ai, matematikak. Ez dakit nola egiten dituen kalkuluak.
Zer ematen digun. Jarraitu ezagun Amagirekin. Bueno. Hendik doa atzera. Ea hori agertzen denean. Hemen jendea egiten duela nahi duena.
horren zaigu. A ver. Un segundo. 8 grados.観測機起動中。敵艦に攻撃を集中せよ。観測機撃墜されました。 baina urtzen nazazue hor. Gaitza begiratu nahi dut. Eta bizete gaude. Ah, vale. Furieta da orden zaigo.
観測機撃墜されました。敵戦艦発見。Alright. よくやった。主目標の達成を確認した。指定のエリアまで離脱せよ。自動航行に切り替えます。 Ah, la base manca. 偵察情報を伝える。敵の第二の援軍が接近中だ。Eso. Horra. Ay. 手動航行に切り替えます。見事な戦いだった。偵察情報を伝える。敵の第三の援軍が接近中だ。自動航行に切り替えます。戦艦離脱せよ。敵駆逐艦発見。
Atzera zergaitik. Oh shit. Atzera denak aurrera. 高校に切り替えます。 Bueno, en el buru eta punta pelota. Ez dakit zer den F bederatzi. Berdin da ez dugu lortuko. No les he hecho. Ah, ya se dugu. Vale. Arraroa. Ez nahiz heldu, baina beno. Ba, berriro. Ay. Ay, ay, ay.
Ai.遠方に敵艦を確認。Vale. Ay. Waseman. 目標座標に到達。手動航行に切り替えます。Hemen ez dugu lan hau bukatu. Ez da zulertzen. Nora doa destruktor hori eta cruiser hori. Ez dut ulertzen. Laguntza ematea bentsat ez dago. Ai. Ez, benetan, hango biak zertan daude hau. D-lauan eta D6an dauden bitxasontzi horiek zertan da biltzate hor. Gaina jartzen du gutxienez lebatu behar direla lau itxasontzi. Zazpitik lau. Egazten badira hor
botroak ikutzen, joan daiteke pikutara misioa. Hala. Pasen pizkanaka. Es el duco no. Destruktor horiek edo kamikazeak dira, iaren kamikazeak dira edo bestela ez dut ulertzen horren jokaera. Egunak argitu du. Baina ez egin.
から魚雷接近。Sekarang dia berlatu ada. に攻撃を集中せよ。Tenés momento ahora de estea. Ah, cañada de hierro, opa ahí. Hormin egiten diogu, ez?前方から魚雷接近。前方から魚雷接近。戦場に火災を確認。対応完了しました。警告、戦場に火災を確認。Roto y todo Giria. 撃墜されました。敵巡洋艦撃沈しました。戦闘終了まで
残り5分です。Un segundo, Vivat. 対応完了しました。I don't speak British Museum. András, qué bolita. Pues mira, tapico. Benete, tenés el Aldo. Venga. Y a los segundiadores. Eji. Bueno. Vamos ahora mancho mancho. Gara, hau da hasierako itsasontziak. Besteak agertzen dira pizkanaka. Oi. Hautzen azazue pakian. Oso ondo.
対応完了しました。観測機起動中。え北西に敵艦艇を発見。 Ja, baina hor gehiago daude. Ai. Eta zesarrengatik ez diet ematen. Libratu gara. Oso gutxigatik libratu gara.対応完了しました。米国戦場に火災を確認。自動航行に切り替えます。目標を
イン手動航行に切り替えます。対応完了しました。警告戦場に火災Agor. 確認。Agor. Bueno, joango urrengora. Ea amaitzen dugun. Kaga, Akatsuki, Amagi.なんだろう。敵を発見した。発艦完了。発艦完了。敵駆逐艦を発見。貫通しました。待機中です。発艦完了。前方に魚雷確認。観測機起動中。作戦指示を。前方から魚雷接近。Ez dakit emango dioan edo ez. Zango nuke zet.
Bale, itxasontzi bat badu akorasatu bat gainera. 待機中です。 Oso ondo. Ahí donde espectáculo. Caca. 敵巡洋艦発見。 Yahaji. Edo Yagi. 作戦指示を。 Edo Aragi. Eskerrak itxasontzi joko bat den eta estela sobre penetración oso itxusia dela esan daitek. Best... ez... bai, galdugu beste bat. Opai. Eso zaila zen hori.
切り替えます。 Oh.観測機起動中。
災を確認。観測機発艦。対応完了しました。警告、戦場に火災を確認。敵巡洋艦発見。Ah, vale, ahora enseñas en datum. 戦闘終了まで残り5分です。敵駆逐艦を発見。敵巡洋艦発見。観測機起動中。敵駆逐艦を発見。A ver.警告、戦場に火災を確認。対応完了しました。警告、戦場に火災を確認。敵巡洋艦を発見。Bueno, ya echaron Gorut. No te bardelo nada. Defentsak berdin dira. Defentsak. Berdin da.
Y lo disparan aquí ya para mañana. Es que... Tú te caso el gate. Bueno, azkenengo minutua partida galtzeko. Ez dut ulertzen da jartzen badu, zuntzitu, aeroportu guztiak biak bat tiro egin aeroportu behi, bombardorekin albada ere. Supos ez dut posiblea dela. Bueno, agur. Bederatzi, sortzi, zazpi, zei, bost, lau, hiru, bi, bat, 0. Bueno, irekiko dugu. Beno, bazkaltzera joango naiz, laiztar nator.
A ver. Matáis la pasea. Hala, jarraitzen orduan. Sí, mila lortu behar ditugu, 5.000. Vale. Saiatuko gara ere egiten. Esperientzia basikoa. Esperientzia libera ez du balio, kasu honetan. Misio hau gorrotu dut. Metxe izenak, Arsenal, Aviator, eta gero Raptor, eta gero bastakit nor, eta gero Alligator. Beti berdina, bueno, beti gelditzen zitako rasatua. Uso. Horrengoz, printzipioz ezin naute ikusi.
Bueno, egia esan dezaken lafuntzan nuen keak eta bar. Eta hau? Gatik hasi da hor cruzeroari tiroak botatzen. Hale, kontuz, noiz da fidatzen. Estamos, moji. Bueno, ezer baino gehiago bada. A ver, men. Hori gazkinak. Vale.
Zergatik eraki du, hor gelditzea ideia ona dela. Oso ondo, agur. 前方から魚雷接近。任務部隊司令部よりラプターに次ぐ合流地点を送信中。確認せよ。こちらラプター了解。進路を変更せよ。観測機発艦。こちらラプター航空機の出撃準備完了。以上。自動航行に切り替えます。わせまわせまわせま手動航行に切り替えます。観測機起動中。敵航空機を攻撃せよ。 No es el Duco. No es el Duco.自動航行に切り替えます。 Ahora, ahora. Meca. Meca. Meca, meca, meca. Meca. Mega, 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 mega. Madarikatua mapa un gorroto dut. Ea non tokatzen zaigun orain. Cerezo flor, bueno.
を配置。待機中です。敵を発見した。Betiko lehemen lehendabiziko minutuetan eserrez. Ez. Ez gara heltzen. Bueno, suposatzen dago distantzatik erasotu beharko dugula. Ea baten bat. Bai. Vale, ezin da mugitu. Torpedorik ezin du bota. Ongi. Guretzat mesedegarri.
Bate mandio ongi. Bate mandio. Ongi. 激戦だったが Ah, vale. Un segundo. Pumba. No ez dira hiltzen. Bueno, eta helduko balira ere, ez direla hiltzen. Distantza aldetik ere gure gana zen iritziko. Ah, vale, joan dela talde erdia baino gehiago pikutara. Pues ondo. Eta egin datorren zu festanetik, oso ondo.
Bueno, pentsaturik ez da sartu. Jai, nahez gelditu hor. Ya se me han vuelta. Ini uji bagian.
速機飛行中。前方に魚雷確認。警告、戦場に火災を確認。敵巡洋艦を撃沈。対応完了しました。galduta dago. Entzat guazen. Alik eta min gehiago egiten zaiatzera. Hala, goaz. Txikituko bagaituzte. Borroka handiko gara. Borroka da berriro. Égida. Ez flanko hau egi bat ere gustatzen. Hongo gara
Orrantza.敵が北から接近中。各艦戦闘準備用意。敵発見。遠方に敵艦を確認。奴らは敵の前衛だ。撃破せよ。敵戦艦発見。敵巡洋艦を発見。Bueno, soy Gusi. Ezinezkoa da.撃沈。見事な戦いだった。自動航行に切り替えます。輸送船団を発見した。随伴する敵を撃破せよ。手動航行に切り替えます。 Bueno, estrategia berdina egin nahi duzu, flankeatu. 自動航行に切り替えます。 Esatez ez edia txarra.
Egite emango dut. Bat ematen badio ongi.手動航行に切り替えます。敵巡洋艦を撃沈。観測機起動中。警告、戦場に火災を確認。対応完了しました。攻撃目標の座標を指定する。了解。まあデリカトは戦場に火災を確認。敵戦艦撃沈。
Ai, horrengora hobeto. Ai. Bueno. Simanto. Hati. Se ha acabado la vuelta, mate. Aldatzen manaute lekuz gero erratzen naiz. Mango diot euskalo. Bai. Claro, esta tú hazte un enesor para descolócate un auto. Buah.
Buah. Ya. Horri tiro egiten nien nabiltxo. Non gaudez. Eso. Vale, pues hondo. O sea, pues hondo, dena zu erruagatik. Juan Barco gara nahiko urruti.
はい確認 Kilometro... Ez dugu helburua beteko. Edo suntsitzen dugu hau ba orain. Eta agur. Agur. Ja. Ez da hori, gauza daukatela Yamato Akorasatua eta Yamato gainera oso potentea da. Zindaztu gaitezen aldugun aurrean. Hoi kilometro, 26, 21. Ibuki. Ez! Jue! Ez dudala ongi kontrolat. Ez nuaz orain. Denak nire bila. 対応完了しました Igual pikutara goaz. Sendatu behar garela! Utsi zue sendatzen!
残り5分です。警告、戦場に火災を確認。こちら基地、港内の輸送船が全滅した。敵艦の戦闘貫通。敵巡洋艦の撃沈を確認。Venga. Venga, dale, Guido. Sunchitu, Sasue. Mercedes. Chiquito. Yong. Dena horra. Hango destruktoreak etorri zaizkigu primeran gainera. Gutxi sartzen badut ere, mina da. Con tus Yamatorekin. Venga. Puntu asko lortu ditugula. Venga, taldekideok. Venga. Vale, orain Yamato. Yamato su gorra de la venga. El torpedoak. Venga. Utzigatik, venga, jarraitu tiroak botatzen. Nagato suntzituta. Ez dago txarto, ez dago txarto. Ez dago txarto. Beno lagunok, uste dutan gaurkoz nahiko izan dela. Alere bide luzea falta zaigu Yamatora heltzeko eta hurrengoan gehiago. Agur.